Txileko Valparaiso irixan ezautu hau elkar Izaro Saiz Oñatiarrak eta Lexeia Roxer Bergarrak eta gaurkoan pantailan beste aldian elkartu ditugu gurekin solasaldi bat edukitzeko. Kolombia, gustatu joaten asko, bai. Berdina, bidaia bakarra ez dugunain Erasmusian Kolombia, eta nahi dugunain. Ez da gehiago ondo zatik, baina asko gustatu joaten Eskozian, bai, Edimburgon, hango herri txikin baten hola. Ni Brightonen jaio nintzen eta gustatuko jaten noiz baitzen hor bizitzia. Hemen baita asko frantzesak inda egon gaienez, eta baita azkenean frantzia oso gertu gaiaketexeakon ez da hola, nik uste frantzesa bastante utile izango zela. Bai, nire ustez bere abligarrixena frantzesa, edo igual portugesa edo lan. Nik rusua, oso urrin gaiaketexeaku, ez dut uste Rusiako jente askokin juntauko naiz nene bizitzan, ez dut uste oso samurra da nik azike rusua. Bueno, asko dare, baina rusua, alemana behin ikuste duten ebala ikasiko, así que... Pasado tempo alarri, hile bete oso abra ziren, euski larreikin, nila nauko koteaino playiakin da euskis egin naixo teurisa, oinatin da bemoan eta hotza. Niri egunerokorako behotza gustatzen jat, baina noizian behin berotxoa mozartu da. Kaixo bikote, zer moduz? Apa, ondo. Zer moduz doia uda Txile inguru hortan? Bero ondixeako? Txilean justo ez, justo kausen lekuan Valparaison ez dago hainbeste bero egin, kostaruntz dagoenez bastante temperatura normalak egin dago. Santiago daula gehiago. Itxasoko brisa oso dago. Bai, hotza egin dago isila batzutan, baina ondo. Oporretan egon zai, ez da baina arte edo oporretan zauzei? Bai. Bai, goiaz ja azaro bukaeratik oporretan martxo erdirarte hola. Osea, kriston oporrak. Opor luziak dialako Txilen edo zuek unibertsitarixoak zailako edo zela doia hori? Uste dut unibertsitarixoa bat zelako eta baitxa gu interkambioak izatea gaitxe pixka gehiago. Bai, eta oporra dudulako eta hola. Bestiak beste Brasilera fateko aprobetxa dituzue oporrak, ezta? Zetan ibili zai eta nun, konta iguzue apur bat? Pasau dugu hilabete bat Brasilen eta hori hasi ginen Riotik. Bai, amaitunako eta maika pasaitikoan oso famosua dela eta handik hasi ginen gurata egun hori pasaitiko. Gero jungian buziosera, onduan dagoen herri bat bezala holan ondartzazo politxekin eta holan. Eta gero jungian voluntariado. Bai, voluntariado bat ikera bi aste. Izan zela Rioko mendi inguru bate batzuri lagunketan da hola. Bi aste horrekin geben hor, diru apur da horrenaketako. Bai. Eta gero faminen... Gero jungian Isla Grandera. Isla Grande. Bai, izena esaten nahi bezala dela huerto oso handi bat. Bai, Isla Paradisiakoa eginta hola. Eta gero ja izan zen Parati, izan zela bi egun hola bukaerakoak hola. Eta gaina egualditxaren zasko. Bai, oza gauza hondirik ez. Asko ikusi, baina bueno. Bai, más o menos hori izan zen. Bukatu ginen eta gero ja Sao Paulotu buelta. Bai. Eta bidaia hori, zenbateaino izan zen improviso bat eta zenbateaino antolatua? Izaretan niri gustatzen jau danen planean. Bai, detaile danak. Gero azkenean bukatu ginen gauza asko aldatzen eta badakigu hemendik aurrera hobetu dela eramatia mas improvisau. Bai, azkenean bidean ikusten zabitzela, igual leku baten gehiago guruzu gaketea gutxi o ez dagotu gogorik arafateko, ikasioen gauza bai izan da ez pareile beste. Baina, esperientzia ona, Brasilgoa? Oso ona. Izan da viaje bat, increíble. Flipau, oso ona. Voluntarixo lanetan zertan ibili zaiz zehazki? Ibili ginen familia bateri dakola hola teknik bat etxeak egiteko dela lurrakin eta behar dakon lurreko baliabideakin etxeak egitea. Osea, ibili ginen nahazketan ura, lurrakin eta areiakin. Bai. Eta gero etxeak egiten hori. Bai, erekin ibili ginen hori sauna bat konstruitzen eta hori ginen bi hastian hori pareta danak egon zen, oso guai egon zen, eta baitxa bertako lokalekin komunikatzia eta eukitzia baitxa beste perspektiba bat benetan han zelan bizidan herri txikixetako Brasileko jendeak. Hori zen herri txiki bat mendi artean, berez turistak ez dian ajuten.
De hecho, busian goia zen eta goia zen bakarrik eta jendea zen begira gurean. Nora zoia zai. Bai, básicamente. Eta Txilen bertan, Valparaison bizita, bidaiatu duzue? Bai, egon ginen hasieran 15 bat egun Patagonian, hori izan zela, bueno, increíble. Eta gero, ni egon nintzen Pukonen astebete dala, baita, ez da Patagonia, Patagonian apura goratxu hau dagoenola herri baten. Eta gero goiaz... Atakamara, ondo hori, baina bigarren lauilekuan guztauko jaun geixau Txile bera ezagutzia kanpora joiarrean. Oñatiarra bata, Bergarra bestia, baina elkar ezautu zuen lekua munduan beste puntan, ezta? Bastante kasualea izan da ze. Justo bere kuadrekoan nire klasikoa da unibertsitatean. Baina ez ginen ezaguketan usan pista, zidezo, baina... Baina keba. Ez, kasualitatea idatzen mensaje bat arazoia, ez da, justo etxion batera eta... Bai. Eta bain denpona batea. Eta ze zabitzea ikasten, bakoitzak? Bueno, ni arkitektura teknikoa eta... Ni psikologia. Ikasle asko jasoten dituen irixa da Valparaiso, nungo lagunak intxuzue oin arte? Batez be frantzesak eta euskaldunak. Gehixima euskaldunak. Osea, alde euskaldunak eusen gu gauz hemen etxe baten da, onduan dauzen beste biletxiak euskaldunak erasun zen bai. Osea... Bai, igual ja geixe. Bai. Kalera irten eta euskera zen. Diskoteka batean euskaldunak egun. Baina frantzesak, italianoak, italianoak izan. Bai, italianoak. Bai, hori da. Alemanak be bai, aleman batekin bizi ginean. Bai. Unibertsitatean exigentzia mailai dagokizunez? Nia zera proso guztau nintzen, zatik astero dukan ezaminak eta gugauz oituta EHU bukaeran iten ezamindanak eta hor konzentraien aluzure esfortzu da moan. Baina hemen, egisa gero ez dakotula emezte ikasi beharrik eta galderak askoz irekixo badia, askoz zure iritzisa askoz gehiago egiten duzu eta hola eta netzat bastante zamurragoa izan da eta askoz exigentzia gutxi azkenian baita, klaseak dukan azte azkenen arte horren konzentratzen zen hiru egun horrek lanak eta hola eta erroi aldago egun zeukan libre. Eta erakusteko modua be oso desberdina da, askoz praktikoa bada. Orduan, igual, gutxi hau ikasita, geix hau ikasi dugula sentitzen dugu. Orduan, igual da zehose aplikableako zanan. Eta irixa bera, Valparaiso, zer pentsatzu, Hasieran pixkat asustan ginen, ze, bai da pixkat peligrosua. Bai, peligroso eta oso poburria. Bai, oza dauka ingurune oso poburriak eta hasieran zan como txoki. Oina pila gustatzen jau eta bere gauza oso politxa dauzka bai, eta inguru oso politxa dauzka. Oza, ordu betera daukozue duna batzu. Bai, playa, portua. Playa, kaskada bat superpolitxa, ez dakize, oza, 1000 gauza ordu betera, basikamente. Bai, eta oso herri kultura askokin, oso gente diferente asko juntain aldekua da, nahi pila guztien iso behintzat. Badau zerbait harritu zaituena edo espero etze baina? Bueno, batez be hori seguridadeana, ez guarela hotxu eta Bizkal Herrixan, putia kalea, como si nada, mobilakin hemen, bestia, ez dakize. Eta hemen hori zure pertenentziakin pixka kontu zibilibiza. Apurati junketan da, eta ja ezin zakaleti bakarri fan. Hori. Juergatik uso bat da izbolte egin gara bakarri, beti. Baina hemen, Uberrian famizaz ezin zara, igual 10 pertsona beze, normalian ez den dago peligrosoa dela. Hori. Bale magoiaz gueltan jende asko, igual ibiltzen funduak gertu bali badago. Baina ez dela dana Uberrian. Eta osketan dago oso zamur, autobusen da niri mogoi ozten duten engara hilabete atzute entera bez, oso badakiz edo zela introla. Badau, oin arte ezauketan entze behin platorik? Hemen lo tipiko holanda kompletua. Dala holan saltxitxa. Hot dog bat bezala, baina dauke hemengo saltza pila bat eta aguakate pila bat. Ahora mezcla rarua. Hemen les encanta aguakatia. Danari aguakatia. Bai. Eta ere txorrillana. Eta ere txorrillana. Dana da, geixena da bastante, hori, janarixa hola... Apura guarroa. Guarroa bezala. Oso osasun txamoan. Eta baitxa hori empanadak, gudosoak entzatu dago hori Argentina, baina Txilen be asko, danian dauko zuen empanada. Ez justo Euskal Herrixekin konparautan ikan nahi xebentzet pila gota endo faltan, oso diferentia gonekiko.
askotan komentatu dugu, hori jendeaz aparte, janari xabala gehixu botatzen duguna faltan. Noiz arte gatuko zai? Hori klasia bere, sustaia hasieran bukatzen dugula uste dugu. Ez dakigu oso noiz bukaketan duen, baina ni behintzet sobre la marcha. Osa, berez, igual, kriston dugu eukiko golteleko segidan, baina... Hori, ondio ez dakigu, ondio ez daukogu gogoa bueltatzeko, baina igual hilabetitxo batzu barro bai. Ez bada huelua flexible. Hori da. Eta a ver, ¿qué pasa? Oso ondo bikote, mila esker, guri atiak zabalketiatik eta segi disfrutatzen. Eskerrik asko. Ondo segi, gero arte! Agur.